kasu honetan epaituko dituzten izango dira eraiztegunean arratsaldean eta bereizte horren kontra manifestazio batera Errekaldera hurbildu zen gazten artean atxilotutakoak. Gazteko guztiagoen kontra dagoen froga bakarra dela Ertzaintzaren atestatua. Ertzaintzaren jokabidea guztiz neurriz kanpokoa izan zela. Ikusita, kukutxaren defendatzaileek eskuak, kaserolak, pelukak erabili zituela bere protesta adierazteko eta beraiek bortizki erantzun zutela.